Urteak pasa dira, gure aitona amonak jasarri, preso egin eta fusilatu zituztenek maskara aldatu zutenetik. Trantsizioa deitu zioten, gure herria eta jendea zapaltzen jarraitzeko bideak legalizatzeari. Herri honek ez zuen orduan gezur hori sinetsi, horregatik eta ez alferrik lotu zitzaion borrokari. Gaurko Euskal Herria eman digun bideak, badu akatsetik eta asmatzetik. Baina ezin dugu uka, bidean izerdi eta lanez, beretik eman dutenei zor dieguna. Gaurko egunez, gogoan dugu 78ko Sanferminetan poliziak tiroz eraildako Germán Rodríguez kidea. Ezin ahaztu baita ere, 1976an, Hondarribian, 2 urte geroago Germán hilko zuten berdinek eraildako Josu Zabala gaztea. 11 izan daitezke herri honen sufrimendu adibideak. Urteetan atzera egin beharrik gabe, estatu fascista batek preso hartutako Altsasuko gazteak, aske utzitako bortxatzaileak, edo herri mugimendua erasotzeko diseinatutako mozallegea ditugu honen adibide. Nondik datorren dakien herriak soilik izango ditu tresna egokiak orainari bea etorkizun justu bat eraikitzeko. Gogoratuz eta borrokatuz, gurea da etorkizuna. Gurea da etorkizuna. Gurea da etorkizuna. No sabíamos nadie dónde estaba casi nadie, fue una noche, vamos, imposible de describir. Sanfermines del 78. Imposible de describir. Niños aterrorizados, hombres, mujeres, golpeados, brechas, sangre, terror, gente tumbada por el suelo, sangrando, gritos, descontrol total. Aquello era un desastre total. Germán Rodríguez. Germán Rodríguez. Germán Rodríguez. Germán Rodríguez. Defender el área, cojones, y defenderlo ahí como sea. Vale, vamos, adelante, vamos. Dar la vuelta a la plaza, preparar todas las muchachas y tirar con todas las energías. Y lo más fuerte que podáis, no siempre se matar. Adelante, vamos. A vosotros, habéis estado durante 30 años manteniendo esta llama viva y esperemos que por fin la verdad salga a la luz. Mi sueño sería pues que Martín Villa, que la gente que estaba aquí, que fueron responsables de Sanfermines del 78, acaben en un banquillo y acaben condenados. Me gustaría que por lo menos se les diga así y que se haga con nombres y apellidos. Estos señores oficialmente son los responsables de Sanfermines del 78. Que la historia recuerde las cosas como son y que los culpables se hagan reflejados.